Eta ongi etorri Miluzera, zer modu zilazki? Oso ondo. Belarri ez nahi esaten, natila afaldukot. Gero, gaur afaldu, gero ingot. Kalletatxo batekin. Das naiz eta antxo natili baino... Eta batean hasi egin da saioa. Zuau. Bueno, gure kontuak, ezta? Ni aldarte honean, ofizioak ala egintzen duelako, baina aitortuko dizut, ez dut gau bona pasa ilazki. Zeba? Ez, kezkak, 30 urte bete ditut, eta bete nituen ja. Bai? Eta inguruan hasi da jendea horrela perretxikoak bezala umeak edukitzen. Umeak eta umeak eta umeak. Pasaten da? Esan dugu gauean, tanik ez, eta eta nora... Batun batek euki behar dauz. Nora noa eta zer naiz, eta baten esan dut, bueno, ni ere banaiz aita, nola bait. Gure lehiakideena, pasa da, bezala, bai. Lander eta Xavier, Leire Katxalin, Ander Manes, dena dira gure haurtxoak. Zeuriak izango dira? Lehiakideak denak maite ditugu berdin, denak zaintzen ditugu nolabait. Lander, Xavier. Eixo. Ez esan aita niri, mesedez. Raro alitzatekeia hori, Bueno, gure etxean nolabait, lekua ondo hartuta zabitzat, Bai, guztua. Bai, ez da? Horrengoz bai. 450 euro, irabazita. Begira, paga ematen diegu, aitatxo bezala, ondo. Ani ez baitu. Zu ez ezta? Marrazki bizidunetako galderak ez dakitzez. Ados. Orduenen amaen nahi, bai. Diruarekin zer ingo dugu, bikote? Ani bat gutxinez. Bai, beste lehenguzuei inbitatu, o... Horia. Ez dugu esan baina lehenguzua gara. Zuen lehenguzua zarete? Bai. Txalo bero bat, nik erekin hau? Ez? Batigu? Orduan zarete, hori da. Nire semeak zarete, eta lehenguzuak zarete... Eta ez dakizu, eta gu gara nahi arreo... Bueno. Erretetxea diru diotek, mesedez. Lander, Xavier, lehenguzua zarete, orduan. Bai. Eta denera zenbat, taldean? 10. Nahiko nituzke agurtu, Noski. Oso ondo? Lehenguzua afaria egin eta zue finantzatzea, hori da asmoa, ezta? Bai, hori da. Vale, fenomeno. Ja esan degula, pues bai. Bai, orain, eta eskuminak bidaltzea bai, eta gero afaria ere orain egin, da? Orain eskatuko dute. Ba, 10-rentzako afaria, 450 eurorekin, justu, segi diru erabazten. Ados? Bai. Venga, ba, animo, bikote. Bigarren eguna Leire Katxalin zen moduz? Ongi, ondo. Bai, lasaitxua bia. Alabak, ni baino zaharragoen nire alabak, ondo, polita. Leire, ama ez du esango, bai, umiek zainduten, bai. Dinot, bi urteko umetxuen irakasle ederra hori, lezakako irain euskaloan, lana ederra, pazientzia ederra behar dabe bai. Bueno, bai. Ardura handia be bai, Leire, bai, eze politxe bi urtegaz, ezta? Politxea da, bai. Pazientzia gehiago igual... Bueno, itxian bezala. Gurasoekin eta? Hori bai, dudik gabe. Begira, bai, esan du eza diplomatikoa izan, ondo, eskertzen da ez zintzotasun. Bueno, eta esan dugu, amak zeuenak be bai, Katxalin bestak beste, umetxu bezaintzen zabiltzelako, azken aldi honetan, irakasle izan arren, zaintzea lanetan sartuta, eta bestak beste, miluzera etorri, tarte derba pasatzen, eta ia finaltxu bat egiten dugun, eta dirutxu lortu. Ja, jatzen garen. Opaneskak, ongi etorri. Erne, bi nerabe gurean, Ander eta Manes, ongi etorri. Eixo. Hermouz? Ondo. 18 urte bete, eta horra ametsak izaten dira. Nik idaba imenatela nahi du, nik hau. Zoi miluzera, zuzenean. Bai. Bueno, zuzenean ez, pixkanaka, ze publiko ere izan zineten. Bai. Duela asko. Bai, kuadriakok ikusten. Joan da zuaitz. Eta esan zen duten, guk hobeto egingo dugu hori. Bueno, saiatuko gara. Espero du. Kuadrilakoek baino beto, eta akaso anaiak baino beto ere, bai? Egia ba. Manes, noren anaia zara? Xierrena. Asier, miluzeko Asier, txalo bero bat! Kroketak egin zituen Asier. Jon eta Asier, eta kroketak ekarri zituen. Manes, Asierrek lankagoian utzi du, Zaila izango da hori hobetzi, baina, bueno... Saio kopuruari dagokionez, eta gero berak ere bazuelako halako zera bat, ezta? Maitasuna handia hartu denion berari. Aber gure ere hartze duzu, Bai, ez da, hori da. Ander, ikasketak zer? Ordizin mekanizatu egitez. Mekanizatua. Bai. Ondo. Gustora. Erraz? Bai. Pixkat berria, eta bueno, hasieran pixkat kostata, baina. Bueno. Osondo. Leku hartuta, eta Manes, zu unibertsitatean. Bai, Gasteizen IBEF-itet. Zoragarri. Aderto. Biak ere kirolariak gara ere ez da, Ander, zu... Bai, futbolen ibiltzen naiz. Futbolean. Eta Manes? Nei txirrendularitzen. Bueno. Basasoia badaukagu, ea sorte pixka bat ere badaukagun. Asko. Baikote? Ongietorri guztiei eta batez be, adit, ondo entzun, gaur zenbat daukagun zakuan, Miluzen jaun Andreok, 89.750 euro. Ondo! Zuek ondo? Zuek ondo? Ikasbidai bete-betean, Miluzen. Leioako Barandiaren institutuko launak.
Ero jendeak ez dugu, Salou eta Cambrils eta hemen asko zobeto. Torri biluzera. Ba, lanean hasiko gara. lehengusuak. Lande Xavier, bai. On ja, lehengusu kontutxue kontatzen belarrire. Nik ez dakidana, zergatik ez zuen esan orain arte. Ez digu zegaleto. Ez da, atera. Ez da, atera, gaia. Ja, bueno. Bueno, Baina lehenbiziko saioan, nola eta elkarrekin da, bueno. Uste etzen nio galeto. Xaguzan eta ez zinanta. Ja, hori, ja. Lehengusuak. Vale. Arrasto. Puntuak pilatzen hasteko momentua eta bidea hasiko dugu. Eta horretarako lehenengo taula eta lehenengo arrastoa. Lander Xavier zeuk erantzuten hasi, baina erreboteak daude, adi, egunaren arabera erreta aurkituko duzu. Egurra. Personala. Bai ez. Zer? Zuek ere gurra zemertzen duten? Polizia. Hala. Azala. Neube. Bai, ez da. Jatorri Amerikarra du. Ameriketatik dator. Patata. Patata. Cuesta. Maiza. Artoa. Burgesa. Zu pertsona zara, bera tuberkulua. Batata. Apa, Oso ondo. oso da. Lau puntu. Lander Xavier, bai. Eta justua izana gainera. Oso gertu ibili baizarete lehen. Zegoen arrasto bat patataren lehengusua da. zegoen zela? Ondo, iritsi barik. Nor da patata eta nor batata zuen artean? Bera batata gozoa. Bai, ze Ondo, txalo oso bonita, ondo. Oso ondo. Leire Katxalin, ia puntutxu batzuk eskuratzen ditugun. Bigarren taulan, lehenengo arrastoa. Gorputz sendoa du, buru txikia, ordea. Kaparra. Paso. Boloa. Zuk be bai? Arrunta edo ahogorria izan Txikianik? daiteke. Tia, de hori esaten. Gorputz sendoa bai. Bai, hori, ez da lantzari gabe. Bai? Txampiñona. Esparragoa. Zapoa. Barkatu, pentsatzen, zenbateren izan da ironiko orduan? Ez emeari Pantxo izena jarri dio. Oso ondo. Gorputz handira dago duzu? Bai. Hori, bakarrik, buru txikia. Bueno. Ez barrutik, Leire Katxalin! Barrutik handize. Oski. Paso. Gure paso. Paso. Pantxo. Astoa. Askotan joaten da Getariara. Bisigua. Oso ondo. Bai. 70 puntu, Leire Katxalin. Ze ona bisigua. Ander Manes, puntutxu batzu bai, ezta? A ber. Venga, guazen. Lehenengo, arrastoa hirugarren taulan. Batzuk besteak baino zaharragoak dira. Pertsonak. Aurkezleak. Bota, esan? Zuaitzak. Nor da hemen patata eta nor batata. Zuk ere izango duzu zurea. Amona. Lagunak. Beti, lagunak beti, Hortzak. Hirietan gehiago egon ohi dira. Os. Bai? Paso. Kotxea. Ondo? Bankua. Abestien moduan, izena darama. Goitza bere izena. Hirietan asko. Kaleak. Eraikinak. Etxiak. Ander Manes, hau bai, Hiri bat banatu eta geratzen zaizun zati bakoitza da. Kaleak ez. Ez? Auzoa. Osoa. Noski, hori bai. Oso ondo, Hirurogei puntu. oso ondo. Oso ondo. Lander Xavier. Horrein ja lehengusuak zaretela jakinda beste modu batera begiratu behar, beste konexio bat ere badagoelako. Imintzioak egiteko baliatu hori, Leire Katxalin bezaldean. Lehenbiziko hiru kontzeptuak badatoz, denbora. Eta, guazen.
Orekaria. Bai. Kazetaria. Zer Oso ondo. Bi lagun. Bi lagun. Bi txiki. Bai, Xavier. Kolumpion. Sí, Bai. Bai. Bueno, bi ume kolumpion. Bai, oso ondo. Bai. Oso ondo. Zer? Zer da, zer ere bai momentu batean. Jode, ni zuti zu eseri da, zer da. Bakarri nahi zuen egin. Ja, bai, ez da. Bai, bueno. Ez que patata, bera. Zu gozoagoa. Ikustea. Danak, hau pasuek, 60. Leire, Katxalin. Terako dugu barruan daramagun ume hori. Venga. Antzerki pixka bat egiteko bai. Eta zizurkilarrak bestaldean. Bikote erne, Bota proposamenak. Bai. Ja ba. Oazen. Eta erabaki. Eta ba, hasi. Ateajo. Bai, Leire. Mailua. Itxoin. Serio, ez da hit. Bai, serio bai. Aserre. Serre bai zertan. Esplikazio bila. Bigarrena. Ito. Nola zen zaio hori? Urazpin aguantatu. Bai. Bai? Apnea. Apnea. Bai. Oso ondo. Zaldia, txerria, astoa. Ez. Ez. Karreti. Karretia. Ja, ze animalia? Otza. Ze animalia? Hartza. Ez. Oreña. Ez. Papa Noel. Ez. Pixain. Errazau. Txakurra. Txakurra. animalia? Txakurra pasatu. Bai. Txakurra pixain. Txakurra, zer? Ze txakur? Border Collie. Ez. Zer darama? Hartu leku mesedez. Leirako txakurra, trineutatik. Bai. Hotz egiten zuen. Greba usaindu bezolan. Ja, greba, protesta hori lana egin ez. Eta greba egiten ari baitziren. Bueno, venga bat, 20 puntu, italentzat. Ander Manes, kirolari trebeak esan dugu, aktore lanetan ere bai. Ikuska du. Ja, ba, hau itxita hori bai, ezinbestekoa, Lander eta Xabier bezaldean. Veteranoek lagundu iritsi berriei, bai, bultazuek ere, trineoari. Denbora. Bai? Hasi? Sartaian. Tortilla. Soinurik egin gabe, soinubarik. mesedez? Urrai azpikoa. Ez. Bero. Irubiarra. Bai. Bai. Telebista ikusi. Miluze. Umeek telebista ikusi. Marazki bizionak. Bai. Oso ondo. Lagunak. Ezkondu. Bai? Dibortzioa. Banandu. Dibortzioa? Dibortzioa firmatu. Bai. Papeleko- Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Ederto. Dibortzio barik momentuz, Hemen maitasun asko, danan Segi artien. horretan, Elkarrekin. Danak, 60 puntu, oso ondo. Ba, aurrera goaz, hieroglifiko batzukin. Lander, Xavier, zebak hasiko zarete lanien? Eta lehenengoak dio. Airean dabil. Enara. Ez? En... Bale, nor? En Jon. Ez? En Ringo. Ez? En Beatles. Bero? En Vitala. Airean dabil. John, Ringo, George, Paul. Paul McCartney, Paulen, A. Paul McCartney, N eta A, Paulena. Bai. Etzen zuen gustoko bitela, Paul. Ez. Besteak bai. Bigarrena, denfara. Zapore hau bada, Afrodisiakoa. bikain. Atal ezberdin dituen hieroglifiko, baina irakurtzen hasi horrazkero hori. Afro, di, lady di, sia, abeslaria, ko, erdi, eta A. Afro, di, si, A, ko, A. Oso ondo. Eta hori guztia, segundu erdian. Ondo ospatuta, Bejo naizula, Lander, 50 puntu, bai. Leire eta
Katxalin, erokifiko batzuk bai, noski? Ondo, jolaserako, lehenengoa badator. Belardiak berriro daude, Loretan. oso ondo. Oso ondo. Lo daukagu, lo hor, eta tan egiten digu kanpaiak, loretan. Oso ondo. Oda maila gaur, Zer erra, loretan hasten dienien. Bueno, orain naztuta daukagu dana, baina Pero polena, zer erra. alergia kontuak ere. Leire Katxalin, bigarren eroglifikoa denpora hau. Sartu maletan. Baleaz irakurtzen? Eragiketa hori? Parentesi. Ez? Bai, parentesia baina zer da eragiketa matematikoa. Bale? Bida. Muda. Bi muda. Asi? Asi? Bermuda. Bai, bai. Ja, parentesia noski, baina berraketa bat, matematikan, behiak mu egiten digulako, eta dak Durangoko azokak. Bermudak, oso ondo. Hau da, 1 puntu, ondo zueta. Ander eta Manes, urduri ez. Ez. Eroglifikoak asmatzeko gogoz, bai. Oso ondo. Nahiak Manes, eman dizu alkurik? Ez, Joanek, bere dokumentua. Bai, egia da, punteak erakutsi ondo. dut. Bai. Ondo, ondo. Etxean dituzue apunteak. Hombre. Baina ikasi dituzue edo? Bai. Ba, gu oso fanakara beranak, ia baliogarria izan dan. Lehenengoa denpora, sudur puntan jarri zait. Zer da? Maleta. Bale, egin eragiketa? Malete. Ez? Maleta. Goiku ezer da? Melete. Tximinoa. Bale, eta zer behar dugu? Tximeleta. Bale. Tximu, lehenengo zilea bakarri behar dugu argiztatuta daukaguna txi, eta maletari, eragiketari, meleta, tximeleta, oso ondo. Bai? Bai. Bale, bigarrena, denpora. Amonak restatu dik. Bizkotxoa. Bizkotxoa. Oso ondo. Oso ondo apunta baliogarriak, bizkarra, arrak enduta bizk. Eta otxoa dien, bizkotxoa, oso ondo. Justu bazo ikasita, ez da? Bai. Bizk! Apazo eko puntu! Iaski, esperimentu txiki bat orain, eskuari abesten eta kantuan jarri beharrean, nabaritu dut lehiakide askok konzentrazio arazoak izatea dituzela puntu horretan. Bai, Horregatik, lehioako lagunek meditazio ariketa bat, arnasketa ariketa bat egiten lagunduko digute. Denok elkarrekin arnasketa batzuk. Ados? Bale, Prestabete? Begiratu, Berriro. Publikoa konzentratuta dago, lehiakideak ez, Baita. Bueno, batxalor bat, badator eskua, Oso ondo. Baina zentzueken egiteko. Publikoa konzentrazio ariketa egiten da, lehiakideak ez. Lehiakideak begira. Bueno, ikusiko dugu. Zueko zondo, Lehiak barrutik jalanien. Ander Xavier, konzentratu mesedez. Badator lemiziko eskua eta. Beñat, Elizondo, eta bere esku soinua. Ozen. Ze filmetan ikusi genuen fotograma hau. Pulp Fiction. Zuzenean. Oso ondo. Hace escena, Bueno, pelikule dana, Bai. Zein da Argazkiko herria? Bergara, Beasain, Oñati, Legazpi. Legazpi. Bai? Oñati. Oso ondo. Papa Oñati. Zeta? Eta entzun? Maite ditut uda berrian agertzen diren lora txikiak maite ditut zure begiak. Ze talderena da? Entzun duguna bestia? Alarma morea, alargun beltzak, sua, sorginduak. Alarma morea. Bai. Abatzuk? Eta aurrera. Zer dago Maldibetako banderaren erdian? Ilargia, palmondoa, eguzkia, izarrak. Palmondoa. Ilargia. Oso ondo. Te batzuk? Askatzeko aukera ere bai. Pentsazpina izin nan zure letra guztikoena.
Letra? Bai. Ah, igual, ez da? Kurtan dago izan dut, daro maite du. Bai. Zue pentsa, hori pentsaten nabil. Ze ondo, Milu Zuen zen, bitartean, pentsatu esaldiak zer dion, Leire Katalin? Ez? Horra ez da. Aian Selman, Selman, Selman. Urbiltzeko zure gana, egingo dut aldudana. The Joselu Brothers, nola jarraitzen du, Aian Selma bestiak? Maite Txolazana, Neska Txolazana, Emazte Txolazana, Andere Txolazana. Andere Txolazana. Aian Selman, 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 Andere Txolazana. Urbiltzeko zure gana, egingo dut aldudana. Lehioan ez du arrakastarik kantuak, lastima. Bai, hemen txatxarrau. Ez? Azalpenak dio Beñat Elizondo kuskustu txarangako kideak, berria egunkariko elkarrizketa batean, esana. Ze ote da? Eta ze urtetan, inauguratu zen Berlingo Pergamo museoa. 1910an, 20an, 30an, 40an. Hogeian. Errebotea. Berrogei. Amar. Eta segi? Entzun? あなたの趣味は何ですか？はい、私の趣味は音楽を聴くことです。特に日本人の歌手。 Ze hizkuntza da? Koreera, japoniera, txinera, vietnamera. Japoniera. Ondo. Oso ondo. Askatuko dugu. Bai? Askatuko, ja. Eszenatokia ez dugu maite, kalea kantuz jartzea da gurea. Zuzena? Komoia jokoan? Komoia! Zerta! Lander eta Xavier, ondo? Oso ondo? Leire eta Katxalin. Nahi, zoia zeuen komodina bebe bai, noski? Nahi dugu. Eskua zeuena, eutxi puntuei. Gaian aditua den batek esana. Ze arrain da argazkikoa. Egaluzte urraburua, atungorria, zaposturia. Atun gorria. Ze ona. Erra. Bu? Erre. Nola esaten diote Bermion, zalantzan egoteari. Loan egon, baiezien egon, dilinka egon, konkan egon. Dilinka egon. Dilinka egon. Konkan egon. Konkan dago. Konkan. Konkan dago. Zu Ondo. gutxitan. Nik itxi, Bai, gazuk eta gehiago, bai. Ondo. Gutxitan egoten zarela kolonkan, esan nahi dut. Aurrera ingo dugu. Izinik. Ze lore mota da? Lilipa, Petunia, Begonia, urre botoia. Urre botoia. Ez ez bar. Oh, barkatuta zaude. Lilipa. Gozo ondo? Ah, ondo, Ander Maneix, Lorezain. Kiston, Asko dakio. Giza? Entzun hau? Uda berria etorri dela kantuz dio baietz. Ze txori eskutatu dugu, egan taldearen kantuan. Enarak, kukuak, txepetxak, usoak. Leire Katxalin. Kukua. Uda berrian, kukuak kantari. Ederto. Oh, ene. Askatzeko aukera. Ez dugu ez. Non dago eskultura hau? Donostian, Hendaian, Irunen, Hondarribian. Hondarrabin. Endaia. Irunen. Bai, aldie, irungue da. Aurkezpen bat horra hurrin egin darako guk. Bai. Bai, justo hor. Letra gertu da. Lander eta Xavier lehenguzuak. Saiatuko bera. Bai. Bai. Bazen bada. Parrandan, baino giro hobea egoten da arratsaldeko poteoan. Ez da posible. Bai? Bai.
Oso ondo! Tomadina! Bueno, ya... Behin zehazten hasita... Behin zehazten hasita, eguerdikoen. Bai. Ja. Eguerdiko, goiz eguerdiko. Dena dago gertatzeke oraindik ere, ez da? Bai. Ander Manes? Bizitza dago aurretik, ondino. Zue poteora joan aurretik igual komodintxo bat. Zue poteorik ez oraindik, Ez. Oindik gaztego, oindik. Ondino ilunpie, bai. Lanera! Claudiok esango zuken moduan. Elier jalearen hitzetan. Lanera dino, Claudio? Lanera! Zera hartzen da, Olatz Salvadorren abesti honen bideoklipean. Akuarioa, ondartza, igerilekua, portua. Portua. Ondartza. Akuarioa. Ondo. Ondo. Bai. Erre batzuk. Eta argitzalderak, Claudiok, bai, baserrian saioan esaten zuen, lanera! Agintzen zuen hori. Eguerdiko poteuri buruz berretan ongarala, ez? ja, Esan du, hor Claudio da gutxi. lanera, ez, parkatu. Claudio tino, eguerdiko poteora! Hori bai. Bai, bueno, bai, Ander bale. Manes, eta zuek, lanera! Guazen. Nork idatzi zuen Ane liburua? Alaine Agirrek, Katixa Agirrek, Uxue Alberdik edo Eider Rodriguezek. Uxue Alberdi. Hibridoa sortu da hor. Eider Rodriguezek. Katixa Agirrek. Alainek. Esarka bat Alaineri. Abatzuk. Entzun. Kuku. Txakoline dantzazu. Zenbat aldiz entzun dugu lasai? Itza, 3, 5, 7, 8 aldiz. 7. Manes, oso ondo? Ene. Eta aurrera. Zein izenekin ezagutzen da, animalia hau. Nagia. Askotan parekatu naute honekin. Bai, Zergatik, bai. Beti haulo. Astiro du, Egon izateken ere. Bai. Utzizkero. Ondo. Lier taldearen hitzetan, esaldiko zati batek ematen dio kantari izenburua. Interesgarria hori ere. Segi. Zein urtetan estreinatu zen Karibeko piraten lehen filma? 2003, 2005, 2010, 2013. 2005. Totonton, totonton. Totonton. Amar. Amar? Bai? 2003an. Txuzak. Ondo. Txarra, hau? Ore, Nola txarra? Ikusi bezin jegi? Mesedez. Bueno, mesedez. Zue gustatzen zaizue? Au! Oso ondo. Bueno, mesedez. Aurrera. Zein talderen kanta da hau? Zinez, islada, silitia, urgatz. Silitia. Islada. Zinez. Hala. Epa. Ibatzuk? Ander Manes, asteko zein egunetan emititzen da, Gora Bihotzak saioa baten. Igande aste artea, ostegun asteazkena. Asteazkena. Errebotea? Osteguna. Ondo. Gebatzuk? Ez. Aurrera ba. Bilboko metroko zenbat geraleku daude, estali gabe. 8, 11, 13 edo 15. 11. 13. 8. 15 dira ba? Iritik ateratzen da ninja. Zein kontinentetan dago, Krimeako penintsula, Europan, Asian, Afrikan, Amerikan. Afrika. Europan. Bebatzuk. Eta, hirugarren Asko komodainaren askatuko bila dugu. bai? Bai.
A ber, sismografoa eta lurrikara bando berean indartu gara. Hirugarrena, ez da posible. Hirugarreko boina! Baste izan da, hiru komodin, Lander Xavier! 220 puntu! 270 Leire Katxalin, oso ondo! 240 Ander Manes, ondo! Komodin guztiak eskuratuta, Lander Xavier iaz erratzen da markagailuan be aurretik, baina guztia zabalik. Lehenengo errondan, Gorka Urbizuren abestiak dira. Toki bat, maitasun bat, janela bat, amets bat, tren bat, teoria bat, lilura bat, etxe bat, sute bat, zurekin bat, bala bat. Toki bat. Hasiera bat albumeko laugarren abestia. Etxe bat. Oso polita hau. Danak be. Bai, egia esan. Bala bat. Bi bala taldearen abestia da hori. Errondatik kanpo, Ander eta Manes. Janela bat. De Janela. Teoria bat. Lilura bat. Ondo. Amets bat. Zanun. Ezizko. Alaitz eta Maider. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Bi kontzeptu zuzen, bi komodin. Komodina. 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 Noski. Oso ondo! 140 puntu. Lander Xavier, bikain. Bakarrik geratzearen abantailak 3 komodinekin. Oso ondo! Ba, komodin barik, ariketa egiteko aukera geratu zaigu, Leire Katxalin, taula periodikoan agertzen dira. Bigarren errondan, hori jakin nahi dugu. Oganesona, Lorioa, Jafnioa, Tantaloa, Meitnerioa, Roentgenioa, Kopernizioa, Fleborioa, Abioa, Soraioa, Frantzioa. Bueno, Frantzioa. Frantzian aurkitu gai zuten, ondo? Red Ingenua. Laguntzat eman dugu, ondo. Kopernizioa. Kopernikoren omenez izendatua. Da igual da. Tantaloa. Metal gogor eta urdin grisa. Fleborioa. Oso ondo. Hafnioa. Igual da. Lorioa. Lorioa atari arkupedunari esaten zaio. Bi zuzen bi oker. Meitnerioa. Zuzena da. Oganesona. Baina, hauek ere zute Oso barkatzen ondo. eta 140 puntu berriz ere. Donostiako markagailura. Eta 3. erronda, Ander, Manes, zeuek erantzuten hasi eski estazioak dira. Grau Roig, Larra Belagua, San Martin Guarria, Aterratx, Astun, Kailmor, Aspen, Zerler, Niseko, Xamoni, Ken, Irai. Astun. Erdialdeko Pirineotan. Zerler. Benasken. Larra Belagua. Eski nordikorako prestatua. Bai? Aspen. Coloradon. Xamoni. Montblanken. San Martin Guarria. Aretz izenez ere ezaguna. Niseko.
Japonian dago. 3 ez dira zuzenak. Bat bai. Kenirai. Japoniako abeslari bada hori. Ez da zuzena, Leire Katalin. Aurrera egiteko aukera hementxe jakingo dugu. Asmatuta zuzenaren bakarra aurrera. Graus Roix. Osondo! Eta zuzena da. Aurrera, 150 puntu gehiagorekin. Markagailuak, 720 puntu Donostian. Landerrek eta Xabierrek, Zubietan. 520 Leirek eta Katxalinek. Zizurkilen 340 Anderrek eta Manesek. Azken unera arte borrokan aritu gara ba, Ander Manes. Eta ezin, aurrera egin. Gaur iritsita, ze Manes. Pena. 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 Horrek esan ditu, orain artekoak zigera gustora egin dituzuela, ez da? Bai. Gero ez dakizuek aseran ez dugu galdetuta, dirua irabazizkero ze asmo zenuten? Irabazin behar. Hori da. Ez dugu jarraituko horri buruz izketan, ez da, ikusita ez dugula irabazi. Bueno, kanpoan irabazeko aukerak ere izango dira. Hombre, bai. Pena Manes etxera joan eta anaiari esan beharko duzula, gu bakarra egin dugu. Irabazin dut, bai. Bai, ez da, bueno. Bueno, alere, eskubinak etxen eta kuadrilen hori azteko, eh? Bai. Apo, ikote, zer gazo, eh? Opa! Ondo segi. Ondo. Tentsio uneak bizita, Lander Xavier, zuek ez? Zuek eroso zeineten, Leire Katalin. Larri. Suerte izan du. Eskipista beltzak etxi dugu, eh? Erori gabe, hori bai. Zutunik, puntu gutxiagorekin, erantzuten sokatiran zuek denak ados. Vale. Bartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze futbol taldetan jokatu zuen Eduardo Txillidak? Realan. Bai. Zein pertsonaia bizi zen Baker Street kalean? Paso. Sherlock Holmes, zein herrialderen kolonia izan zen Portugal 3 mendez? Espainia. Brasil, zenbat bokal ireki desberdin ditu aerostatiko hitzak? 3. Zein futbol talderen zelaia da Stamford Bridge? Manchester. Chelsea, bertsolaria izateaz gain, zen lanbide zuen txirritak? Paso. Argina zen, zenbat dira horoskoko zeinuak? Mabi. Bai. Ze herrialdetan sortu zen polka? Polonian. Txekian, zenbat zentzumen ditugu gizakiak? 5. Zenbagarren menean hasi zen aro modernoa? 18. 15. Zein musika taldek egin zuen 2023an Herri Urratseko kanta? Paso. Sutagarrek, zein herrialdetan dago Tretiakov galeria? Paso. Errusian, pertsonako ogi barra erdia behar dut, 8 gara, zenbat ogi erosi behar ditut? 4. Bai. Zein da Hungariako dirua? Paso. Florina, zein herrialdetan zaude musaka platerkada bat jaten ari bazara? Marroko zen. Grezian, nork idatzi zuen Gerra eta Bakea liburua? Tolstoi. Bai. Zein ibairen izena zeukan Anje Dualde eta Michel Dukoren musikataldeak? Errobi. Errobi. Zein da Txekiako hizkuntza ofiziala? Txekiera. Bai. Zein letra du zetak izenak erdian? T. T. Zein musika tresnak iragartzen zuen afaria Titanic ontzian? Bioltxeroak. Trompetak gorputzeko zein ataletan dago umeroa? Besoan. Ondo? Abuztuaren zein egunetan da Hiroshimako bomba atomikoaren urteurrena? 15. 6. Horma bat baino gehiago dituzten pilotan lekuetako pareta luzeenari nola esaten zaio? Ezkerpareta. Ezkerpareta. Zenbat zati ditu Zuberoako maskaradak? 2. 3. Leize baten barruan zein urtarotan egiten du hotz handiagoa? Neguan. Ez da aldatzen, nola esaten zaia Ameriketara emigratu zuten euskaldunei? Indianoak. Ondo. Ze hilabetetan ospatzen dira Durangoko San Fausto jaiak? Abendun. Urrian, zein lurraldetakoa zen Pierre Topet Etxaun koblakaria? Xuberukoa. Ondo. Zenbat aurpegi ditu Partxiseko dadoak? 6. Ondo. Zein ibai itxasoratzen da Portugalgo Porto hirian? Duero. Duero, bai. Zein da Baionako inauteritako pertsonaia nagusia? Paso. Zanpantzarra, aurrean punta du eta atzean zuloa, zer da? Paso. Horratza, herritarren euneko zenbate jakin behar du Euskara udalerri bat UEMako kide izateko? 50. 70. Musikan adagio tempo motela da, nola esaten zaio, tempo biziari? Paso. Alegro, zein herrialdetan dago Reichstag? Alegro, hau
bizitzan atenarako abia hartzen du. Manon tropo. Bueno, sokateria bikaina gaur be, Lander Saibur bestaldera hori da, gaur, baina ondo, bai ez da? Bai, gustora. Bai, gustora, gustu ekaze bai. Urrengo biluzen, beste zita bat. Entzun, joaldunak dira. Zubietan, ospakizunetan, Leire Katalin, finalera heldu bai gara, zorionak, Eskerrik asko. Majo sufrituta? Bai, desiente. Sokatirara sailkatzeko lehenik, eta sokatira bertan ere... Bai. Ez dut agarri, bueno, lasaitu orain. Edo orduritu, ez dakit. Zakita zuen, jokoan, gaur, 89.000 euro. 89.000 alegia. Ez da gutxi, Sentitzen duzu publikoaren babesa, berotasuna? Sentitzen da. Lehio bat idatoz, eta gauza bat esan nahi digute, mesedez? Eizuek, eskerrik asko! Bueno, etxeko ideialdia, gurekin bat egiteko momentua iritsi da, finaleko musika jarri behar dugu eta. Entzun, menterdi, aratona, Euskal Herriko leku guztietan egon dira. Dantzatu dugu danok, eurekaz, egan, pasaria taldiak, Leire Katxalin? Zautzen dugu, pixkot bino. Zautzen dugu guztiok, zautzen dugu. Zinbestekoa. Bueno, denpori egaz esango zutie, atzera begiratu eta zelan egin duten, bakotxari berana, euskaraz guztiok abesten jarri gintuztelako eta jarraitzen dugulako buren kantoekin euskaraz abesten. Esango nila, sasoi honetan oso fana nahiela. Leire Katxalin, egan musika taldeak egindako, adi galdera, bertsioak dira, bai edo ez, denpora. Ardo Gorri Naparra. Aitari. Maitasun hitzak. Anima zaitez. Kaskarina. Behin batean Loiolan. Ieslaria. Pasaiako plazatik. Eba Mirentxu. Ez geldi orain. Astelena. Egia estatu egingo dugu. Amaikakoa jarrita. Upa, zazpiakatz. Zeiakatxo. Hobeto dugu, lau akatx. Egan musika taldeak egindako bertsioak dira, denpora agortu, aldatu aldaketak egin. Denpora. Leire Katxalin, urrezko galdera. Bertsolarien hitzak dituzte bik. Denpora. Zemuz? Galduak, pixko bat, baina bueno. Ardo Gorri Naparra. Ardo Gorri Naparra. Bai? Red wine. Nahi nuke orain edan, orain bertan. Nahi Diamond estatu bat zaren. Abestia, red wine. Hauek napartu egin zuten. Astelena, bai, zuzena da?
Steelers Wheel talde eskoziarrak sortutako Monday Morning abestiaren bertsioa. Astelena. Behin batian Loyolan, erromeriazan. Eganen bertsioa, zuzena da? Zaguna hau, John Denver, estatu batuar folk abeslariak Annie's Song izeneko egin baitzuen, eta hauek bertsioa. Aitari, ez eremuan zuzena da? Eganen jatorrizko kantua bai. Maitasun hitzak umilta xamurrak. Na, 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 na. Bai. Eazan. Serratena. Bai, palabras de amor. Bai. Mozera de sepaira corderas. Baita. Bai, palabras de amor, bai. Kaskarina, ez eremuan zuzena da? Egan taldearen jatorrizko kantua hau ere. Ondo. Anima zaitez. Ez eremuan, anima zaitez. Zuzena da? Bertsioa ez baita eganena, negu gorriak egindakoa da, Bob Marleyren Lively Up Yourself abestian oinarritua. Eba mirentxu joan zen, eguzki bilan bertzaran. Bertsioa dela badakigu. Eganena dela diogu, bai eremuan kokatuta, zuzena da? Trindotxen kantua da. Eba Mariaren bertsioa hori da, Pasaiako plazatik Oskorri taldearen abestia, eta hortik aurrerako beste biak atxaki eslareia, hau bertsioa da, eganek Runaway, John Bon Joviren abestiarekin egin baitzuen. Bai. Eta ez geldi orain, ez geldi orain. Don't Stop Me Now, kuinena. Bai. Leire eta Katalin, ondo? 175 euro eskuratuta. Ongi. Ondo, azteko ondo. Zer egingo dugu, 175 eurorekin? Otordutxo bat egin dugu. Otordutxo bet. 1000 izango balira, Leire? Obeto. 3 otordutxo. Obeto. Badugun horreri jatera man. Baita. 1000 eurorekin asko zabeto egongo lirateke, Leire eta Katalin. 1000 euro zubietara bidaltzeko zer egin beharko dugun. Urrezko galderaren erantzun bikoitza zuzena. Izan daitela. Galdetu dugun aurrezko galderan. Bertsolarien hitzak dituzte bik. Aukera eginda. Behin batian Loyolan azkar. Uste dugu baietz, baina... Azkar jarri duzue. Norenak izan daitezke? Hitzak. Ez dire bilintxenak. Bai. Bilintxenak, hain zuzen, Donostiako Loyola auzoko jaietan, bilintxi berari gertatutako historioa kontatzen du. Ez zuen ligatu bilintxek. Egun hartan nintzen. Un hartan ere ez. Pasaiako plazatik. Esan dugu Oskorriren abestia dela, bertatik dator notizia. 1000 euro gordetzen ditu Pasaiako plazatik, kantuak. Bertsolariren batena izan da? Ausartuko zinatekete, esaten, zein izan aldan? Ni esan pinaz. 1000 euro jokoan, Leire, Katalin. Pentsa, Katalin, pentsa. Pentsa. 1000 euro irabazteko aukera Pasaiako plazatik, erantzun zuzena da?